Gipuzkoako Foru Aldundiak helburu bat jarri dio bere buruari, eta hori da biztanleen edo pertsonen arteko ezberdintasun maila txikiena izatea Europa mailan lurralde bezala hartuta. Eta horretarako ezinbestekoa ikusten dugu lurralde oreka hori lortzea, herri txiki, landa ingurunen oreka hori lortzea, eta horretarako nahi duguna da hiri handiak dituzten zerbitzuak egokitzea herri txikietara ere. Horretarako Landa Gipuzkoa Plus programa martxan jarri dugu, bi ataletan banatzen da lau lan ildokin. Eta horietako bat da baserritarako bideak berritzea. 3.300 kilometro dauzkagu baserri bideetan, horietako asko egoera txarrean, eta aurtengo lehenengo deialdi honetan 100 kilometro berritu ditugu, eta helburua da legealdi guztiaren zehar kilometro gehiago berritzea.